Bueno, orain beste funtzio batzuk ikusiko ditugu Audacityrenak. Bizpahiru pistekin lanean ibiliko gea ikusi ahal izateko zenbait funtzioren martxa. Lehenengo testua grabatuko dugu. Testua ez da oso luzea izango, baina eta ez da ere oso fundamentu handikoa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 kontatzen badakigu, eta atzetik aurrera ere bai, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 bat kasi ez dugu asmatzen. Bueno, 30 bat segundo nahiko izango da eta gelditu egingo dugu. Lehen egin dugun bezala amplifikatu egingo dugu. Ados. Importatuko dugu musika. Proiektua, importatu audio, pieza hau ekarriko dugu. Konturatzen baldin bazarete, desorek handia dago bizten artean. Batetik, tamainan. Hemendik aurrera, 40 segundotik aurrera kendu egingo dugu. Moztu egiten dugu, markatu eta moztu. Bigarrena, denboran kokatuko ditugu. Hemen musika hasi dadila eta hitza musikaren atzetik. Atzeratuko dugu pixka bat hitzaren hitza pistaren hasiera. Karriko dugu 5 segundora arte edo. Eta hauen bukatuko da gutxi gora bera 37 segundoan, eta musika 40 segundoaren inguruan. Entzun dezagun nola geldituko litzateken ezer aldatuta. Konturatuko zarete musikak ez da egiten dula hitza. Testua grabatuko dugu. Testua ez da oso luzea izango, baina eta ez da ere oso fundamentu handikoa. Geratuko zentenez musikak indar gehiegi dauka. Esaten genuen bi posibilidad ditugula. Bata izan daiteke irabaziak hemen kentzea, indarra kentzea, adibidez 25 bat dezibelio. Ikus dezagun orain nola entzuten da. Musika asko suabeago dago. Testua grabatuko dugu. Testua ez da oso luzea izango, baina eta ez da ere oso fundamentu handikoa. 1, 2, 3 modu bat izan daiteke. Lehen ere esplikatu dugu beste modu bat gogoraraziko dugu. Hau zerora ekarrita egiten dugu efektua, markatu ez selekzionatu behar dugu aurrena. Efektua amplifikatu eta jetxi. Amplifikatu baina minus eta lehen 20 ekarri dugunez, baina 15 edo ekarriko dugu. Ados. Nola gelditzen da? Testua grabatuko dugu. Testua ez da oso luzea izango, baina eta ez da ere oso fundamentu handikoa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Horrela ze gertatzen da, musika beti maila berean dagoela. Badago beste posibilitate bat agian interesgarriagoa da. Ekarriko dugu musika bere hasierako posiziora. Eta hasiko gea bilkari tresnarekin lanean. Ikusi. Bilkari tresnak ematen diguna da aukera pistaren hainbat zati nolabait doitzen joateko bere indarrean. Esate baterako hemen hitza sartu behar den momentuan egin dezakeguna da musika jetxi. Eta hitza bukatzen den tokian berriz ere igotzen hasi. Orduan hau horrela geldituko zen. Testua grabatuko dugu. Testua ez da oso luzea izango, baina eta ez da ere oso fundamentu handikoa. 1, 2, 3. Hala ere ikusten da oraindik indar gehiegi dauka, laber gehiago jetxiko dugu. Joan gaizentezen atzera.
testua grabatuko dugu. Testua ez da oso luzea izango, baina eta ez da ere oso fundamentu handikoa. Efekto bera egin dezakegu hitzarekin. Sardaila poliki egin daiteke orain egin dugun bezala, edo operazio hau deseginda joan gaitezke efektuetara eta bi efektu berri probatu. Fade deitzen direnak. Hau berriz ere atzera eraman. Hau kenduko dugu, jarriko gara berriz ere desplazamendu barran, eta hartuko dugu hitzesko testuaren hasierako segundoak eta aplikatuko dugu efektua fade izeneko fade in eta bukaeran kontrakoa fade out. Konturatuko zeate, entzungo dugu bakarrik hitza, beraz mututuko dugu musika. Grabatuko dugu. Testua ez da oso luzea izango, baina eta ez da ere oso fundamentu handikoa. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bueno, ikusten duzue, nola geldituko da orain dana entzun da. Hau, berriz ere martxan jarriko dugu, aurre. Testua ez da oso luzea izango. Bueno, balio lezake. Orain egingo duguna da pistetan izena jarri. Lehenengoa esan dugun bezala hitza zan eta azkena musika. Vale, hau esplikatuta. Aio.